Arantzazula ben lehen urteko balantze bilera, amaitu berri dugu, eta egia esan oso pozik jasotako ekarpenengatik eta baita ere fundazio buruek egin diguten harreragatik. Lehenengoko urte honek eman duenarekin oso gustura, eta batez ere nik uste dut anbizio handiko programa bat abiatu dugula, eta oinarri sendo bat jarri diogula laborategiari. Emaitza ezberdinak lortu ditugu, 3 aipatzearren, gure jarduna edo gure eginkizuna gizarte berrikuntza laborategi bezala, gobernantzaren berrikuntzaren inguruan ardaztu dugu, hor jarri dugu fokoa, eta horrek bereizgarritasuna eta referentzialtasuna ematen dio laborategiari. Bigarren lekuan, ekimen sendoak abiatu ditugu, ikerketaren, esperimentazioaren eta divulgazioaren esparruan, eta dagoeneko baditugu adierazleak eta lehenengoko urteko ibilbideari sinesgarritasuna ematen dioten emaitzak. Eta azkenik beste 2 emaitza batetik eraikitzen hasi garen sarea, lankidetza ezberdinak, askotariko eragileekin, bertakoekin, nazioartekoekin abiatu ditugu, eta bada aitortu diguten izaera bat, hori da topagune neutrala bezala ikusten gaituzte, eta horrek bereziki pozten gaitu.